Kaixo lagunok, gaur gu gaude Imozko hiriburuan, bai, etxalekun, bai. 110 biztanle ditu. Ditu gora bera. Eta hoi da, orain joango gera eliza ikustera, hemen San Esteban eliza dugu oso berezia, batez ere kupula, torrea du berezia, eta bueno, oantxo joango gara ikustera. La cámara, saca la cámara. Kaixo! Hemen ikusten da. Etxalekuko parrokian gaude, ja, atrioan, ederra benetan ez da. Mino berria da, 1900 eta 12 Bai, 12tik 16. Hola. Eta lehengo parrokizarra goien dago, gotikoa, 14. mendekoa, mino bakarri paiteak gelditzen dire. Eta han, egin zuten, zementerioak, kanpo santu, Gero joango gara. Eta hemen bizikeria da, goiko nahi zuten, ez da, herria nahi zuen konservatu, erdiz dorreko Zinkekoa. Zinkekoa. Zinkeko dorre polite da. Bai, eta berreskuratu zen. Eta bere, bai, Bere txarma ematen du herriari. eta bere nortasuna. Eta San Esteban da, hemengo zaindaria. Hemengo erretabloa da 17. mendekoa. Eta guain argitasun. Nahiz da argi askorik ez euki, hori saiatu gara hemengo fokoak eta berritzen, baino 3 erretabloa ditugu elizontan. Gainera santu pilo edarrak, inunez bezala. Errekorran ikusten dut, ez da beste bizik horren beste santu dauzkenik. Erdi San Esteban dugu, bertako titulara. Gero hemen behian ditugu Beginitxo eta San Joaquin eta Santa Ana, Ama Virginaren gurasoak. Gero Ama Virginia, San Jose, eta gero gora, San Estebanen bi albotara Jesusen ekarriko bi momentu. Preso hartu zutenekoa eta Jesumaniko paratzekoa. Gero Ama Virginia, hor Jesus ortsuarekin, eta guztez Santa Rita da, beste bi. Santa Rita dela. Gero San Francisco Xavier, eta ere gure Imozko elizetan asko agertzen dena, eta bere bi albotara San Estebanen bizitzako bi pasarte. Bat, San Erlinaren aurrean, hitz egin zuenekoa, eta bestea, hain zuzen ere, harrika hain zutenekoa. Lehenengo martiria izan duzan, proto-martiria, lehenengo martiria. Eta gero, hemen ditugu, baita ere, Dolorosa eta Jesusen bihotza. Ikusi ditzazkegu, pixkoat, erretabloko goian daude apezpigu pare bat, eta zea, baina hor batez ere, Ama Jesus eta gurutzaren oinean San Joan eta Ama Virginia, toki askotan agertzen diran bezala. Eta gero beste bi albo hauetan ditugu San Vicente eta San Lorenzo, bietako bat bakoitza. Gero hemen, badegu 18. mendeko aldare bat, Errosarioko Ama Virginiarena. Eta oso kuriosoa, esan genezake, gehiena santak direlako, gehienak emakumeak ditugu, santa emakumeak. Orduan, batez ere, izango genituzke, hemen, Santa Teresita, Jesus Ortsuarena, Luzieko, Errosarioko Virginia, eta Santa Rosa Limakoa, hau Peruko santa importante bada, oso ezaguna Perun ikaragarri ospatzen dena. Gero egongo lirateke Santa Ageda bere irudi oso berezi batean, aingura batekin. Gehienetan Santa Ageda agertzen da bularrak guztuta. Kasu honetan oso ezberdina aingura batekin Santa Ageda da. Gero Santa Lucia, bere platertxoan begiak ditula, eta Santa Teresa Jesusena. Gauza kuriosoa, bi Santa Teresita eta Santa Teresa, bik. Eta gizon bat. Eta goian dago Santo Domingo de Guzmán,
Dominiko bat eta fundatu zituna. Hor ditugu hemengo santu pilo eta bestalden, hori beste erretablo bat ere, 18. mendekoa, eta San Miguel da, bai, San Miguel dugu, eta bi aingerutxo bere ondoan, San Luis Gonzaga, Santa Clara, seguru asko, eta bestea ematen du dala Ama Birjinaren jasokundea, zeruetara jotzea. Eta goian San Francisco Asiskoa. Olako santuk ditugu hemen. Gero, Eliza, mantentzen da pulpitoa, garai batekoa, badaude irudi batzuk hain zuzen ere gurutz bidea, kalbarioak errezatzekoa, politxe da baita ere hor bataio pontea, eta hemen ere misio santua, hain zuzen ere agertzen da misio santua, baita ere aita erredentoristak egindakoa, eta 1926an izan duziren. Abenduaren 22an, garai hartako misioak, Jesusen bihotza erdin eta redentoristen zea guztik. Hemen dago bataio pontea eta Jesusen bataioko kuadrotxo bat, pixkat girotzeko. Claro, todavía. Viva Jesús, María y José. Bai, apuntatu behar dugu, 1873 jartzen du. Hemen agertzen da, Vivan Jesús, María y José. Esta iglesia se hizo el año 28 del pontificado de Pío IX, siendo abad Pedro de Ermiti, año 1873. Hau da lehengo apezetxe zarra, eta hemen bizizan apeza normalean. Hemen ikusten da ongi zinkeko dorrea. Elizeko atzekaldetik, teilatu ere berritua, azken urte hauetan. Hemendik ederki ikusten da dorrea eta teilatua. Hemengo jenden launtza eginda dena egitea lortu zen, eta edarki dago. Hemendik bista ederrak. Eta hau da kanpo santurako bidea. Eta ikusten da garai hartako elizeko sarrera. Bai. Nik esango nuke hontan hemen zegoela, ez da Eliza. Eliza zegoela hemen, ez? Bai, estaría aquí. Bai, ez, Eliza ez okarnengoan, hemen egongo zan, hau da nik uste lehengo Elizarra. Hemen dago, Patxi Aranguren, Don Francisco, urte askotan lehitzeko abade izan dakoa. Eta baita ere, Aizone bai, Beutan, eta Jabenen da, herri askotan baino, urte dezente eman zituen lehitzen. Jasatez egiten du, bizilekua munduan, baina zu jauna hartzen gaituzu, zure etxean zeruan, joan zaiguna onartu jauna, zu bizi zeran lekuan. Joan zaiguna onartu jauna, zu bizi zeran lekuan.
Bueno, Proba, aiota beste bideo bat arte. Bai, agur. agur, agur, aio. Etxaligu despeditzen dugu.